Inflazioari buruz asko entzun dugu azkenengo hile eta urtietan, baina badau zeharkakoak diren edo apurrat eskutatuta dauzen beste inflazio mota batzuk bai, eta horretako bada murrizflazioa. Zer da murrizflazioa? Prezio berdina ordainduz, kopuru gutxiago jasotzea produktu batena. Patata poltsekin gertatzen da asko adibidez. Debago jendarrek badakite hau zer dan eta badakite ia hauren erosketetan jasaten daben, Bergarara etorriga bertakoek ia zedin askuen ikustera. Inflazioa zer dan badakizu? Bai. Erosteko txestua betetzeko garailean inflazioa ez olioa eta frutetan bakarrik. Gauza askotan. Bai, eta gasolinare igoin da, ez da, apurtxo bat, osaget denetan. Inflazioa ondo ari gera jasatzen. Horren buruz ibiltzen geha ez, ze iotzen dan eta zenbat gehatzen dan eta gauza horretaz izaten da ez. Eta egunerokotasunean erosketak eitera zoia zenien adibidez igartzen dozu inflazioa egon dela? Hori da, asko igertzen da. Diruta gero eta gutxigo balio du, eta gauzak eta gero eta galesteko dare eta horra itxek igertzen da asko. Igual ez dakigu horretaz hitz egitera, baina zer dan badakigu. Bueno, bai, arlo batzuetan nabarmenik somatzen da, bai. Baina, inflazioa gauza normala da, nivel baten bagoan balin badago. Bai, garri da, argi dago. Erosketak itxakuan eta eroskino besten baten asko igartzen da. Eta gero bizitzan bertan, nik uste baietz, igarritzen da. Igarritzen da, jabetu bukarara gehiago kostatzen dara altzia. Eta badakizu beste kontzeptu bat, murrizflazioa ditzen den kontzeptu bat zer dan? Ez hori berrexea danetako. Gaurko nian betik inbintatzen da gauza berrexeak, oseak, ez dakiz edan, baina bueno. Deitzen jako, zuk erosten dozunien produktu bat, eta produktu horre presio bardina dauko, baina presio bardinien kopuru gutxiago emoten dutzu lehen baino. Hori gehiago izango da, apur baten gainetzia, baina zuk bardina konparo bida, hori falseatzia da, produktuan baldintzak edo produktuan karakteristikak, ezaugarriak. Aurrekoen adibidez jamondei hor geroztago nintzen, eta beti errekreun erosten un jamondei hor zegatzen, eta zan 1 gramo, akorraitin nahiz lehen 1 gramo euroa, eta 95 gramo da, euro hori. Osa, eguneko eta bosta aurreko fijanitzen adibidez hortan, eta gintonikek eta ez dakitze, eta hoxe. Ez, hori ez dut egarri egisa zen, ez dut egarri, ez. Ez dut esan moztua o zuritua bera gutxi betatzen den, ez dakit. Inflazioa bera bai egarri dut, baina hori, esan duzun hori gutxio eman presio berdinean, ez? Ez dut egarri, ez. Ez notun esango adibideak. Gauza genero batzutan bai, baina oinen momentu honetan ez naiz akordatzen ze gauzetan, baina bai igertu dut, genero batzutan igertu dut, bai. Esaten da, zure erosketa zestan 8%ak jasaten dauela hau. Hau da, erosten duzun gauzen 8%ak, ordaintzen duzula lehenko bardina, baina gutxiago jasoten zabizela. Produktu gutxiago, baleike. Alde guztietan engaina biltzen digute eta horretan bai seguru asko. Igual ni justu ez, baina bagide txik asko garezti dula, kotxik pile bat gareztitu die, oin da 10 urte ez da golfa, dozeat lehon bat, desentez merkio zeon, gaur egun askoz garezti jo daude, igual prestazio bik dauzke, baina askoz gehiago jo die, prestazio da baino, nire ustez. Nik igartzen dugu gixen, joaten ganean erosketak etxerako. Erosek gauza erostozula eta ja askoz gehiago balio dela, lehen baino. Hor, geixen inflazioan, hor, gero bestela gauzatzuk igual kotxien mantenimentuak eta etxeko gastuak eta ez dakit, porque batzutan igo izan da gaza eta hori gero bajau, ez dut igarri hori. Inflazioa igarri hori erosketak etxakoan geixo. Beti begiratzen dut, baina jabetzen naizelako. Azukarrari, kafiekin ematen dugun azukarrake ez daikoa leheno jartzen zuen bezala 100, oin dauka 80. Eta horrela, janari askokin. Prezioa mantentzen da, baina gero, ingredienteak aztezea, pixu aztezea begiratzen, eta, trampa hor dago. Nik uste orokorrean kosta ite jakoela jendia, ni oso adi egoten ezelako, eta baina bestela orokorrean, zegen lagunakin, da goizketan dazten ginen, neskoiten ez zintxono begiratu zaten dabe. Begiratu inberdon, da behin begiratzen behin baki zeintzu dian, trampadunak. Eta zein uste duzu dala modua orduen inflazio horrei aurre itxeko? Bueno, esatutzu, inflazio horrei aurre itxeko, azken urtetan egon dian situazioa oso berezizek izan dira, ezta? Osea, azken batien oferta falta bat egonda, pandemia bat egonda, egoera oso berezizek,
ez da errepikatuko dian, ero ez, baina gerrak. Eta gero beste gauza bat da, hori sortu dauena da, dana mobido dugula da kanpora, urreinera. Azken batean nik estatu mailan, Euskadi mailan, Europa mailan erosteko bideo alemuka gauza bat. Baina, bueno, Txina joaten manaiz erostera, Txinatik honea oso urrein dago, orduan bidian gauza asko pasaulezke. Bueno, nik uste kritikoak izan berga, baina izan berga erosten dunakin, nun erosten dugun, nun indako janaria aigen erosten, zen motatako janaria erosten dugun, horiek denetan, hor, esaten den espiritu kritikoa, gauza guztietan aplikatu behar da, baina batez be, janarietan izugarrizko trampa dagoelako.